Beraz, analitika eskatzea besterik ez duela egin esan dio. Bera dela osasuntsu eta sasoiko eta mardul dagoena. Sanai fuerte? Eskuak aldaketan jarriz, begiak zabal irekita, zuriturik ia, eta azentua karikaturaraino azpimarratuz. ¿Qué me quiere decir el doctor con sanai fuerte? Eta baituak, buruko zapiorintxu koloratua ikusi dio orain, korapiloaren bi hegal luzeak kopetan tente. Que estoy gorda? Eta gorputz galanta astintzen dion algaraz egindu barre. Gerrako istorioak. Emakume horren proseneta, joan zen hilean sepsi generalizatu batek hartuta hilda, droga trafikatzaile txiki bat zen, ospitalean ezaguna iesa zuelako. Tipoak berak kontatu zion, totaleko naturaltasunez eta bere maltzurkeria zarro, etari maila txikiko gameluak eizatzeari eman zion garaian, sus motxarra hartu zion dei bat jaso zuela, negozio baterako itzordua emanez. Arrainak anaia bat zuen, bikia, aski antzekoa, ezker abertzalearen giroan ibiltzen zena, eta bururatu zitzaion edozein aitzakiarekin leku berean eta ordu berean itxaroteko eskatzea. Ordua iritzi zelarik, itzorduaren leku inguruan ibili omen zen zelatatzen. Arkupeak zituen plazaren batean, Irunen esango luke. Eta zutabe baten atzean, eskutatuta anaia ikusi ahal izan zuen itxaroten ari zitzaiola, eta handik laster, atzetik etorrita tiroz hil zuen bikotea. Barre egiten zuen kontatzerakoan.